Zuntza, 2 mugikor linea giga mugagabeekin eta telebista, hilean 59 euroan urtebetez. Eta orain gozatu kirolikonen Dazonen 3 hilabetez opari. Gabon, asteazkena dugu eta Espainiako Auzitegi Gorenak epaitu egin du gaur Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indar gabetutako PCB-ITP lantegiko 83 langileren lan erregulazioa. Enpresak helegitea jarri ostean iritzi da epaiketa. Espainiako Auzitegi Gorenak gaur epaitu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indargabetutako PCB-ITPko 83 langileen lan regulazioa. Enpresak helegitea jarri baitzuen. Horren harira, langileek elkarretaratzea egin dute Bilbon eta zaratu dute ertzaintzak protestan izan duen jarrera. Lokarri bat jarri baitu Jaurlaritzaren egoitzara langileak ez hurbiltzeko. Guk ez dugu ulertzen ertzaintzaren jarrera hau, uste dugu, segurazki, Eusko Jaurlaritzaren direktiboak izango dela. 2008an ITP Aeroren zuzendaritzak enplegua erregulatzeko espediente bat abian jarri zuen. Gero etorri zen negoziazio epea, grebaldia eta Auzitegi Nagusiaren ebazpena. Prozesu horretan hainbat eragileen babesa jaso dutela adierazi dute langileek, gizarte eragile, pentsiodun sindikatu eta gazte taldeena. Bitartean Eusko Jaurlaritzak kaleratzei men egin diola ohartarazi dute. Argi utzi zuten zein zen beraien desira. Hau da, ITP bezalako talde batek Rolls-Roycek salmenta merkatzeko kaleratzeak egiteko emandako aginduei men egitea erabaki zuela. Eta hain zuzen ere, hortxe agertzen dira Eusko Jaurlaritzako egungo agintariak. Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen 83 kaleratzeak bidegabeak zirela eta enpresak berriz onartu behar zituela. 3 epailetako batek baina 5 partikularra eman zuen, horrek adospatu zuen enpresak helegitea jartzeko duen eskubidea. Bitartean, langile batzordeko kideek 3 hilabete daramatzate itxaroten Eusko Jaurlaritzak eskainetako negoziazio prozesua asadin. Hala, lakoaren implikazio eza gaitzetsi dute. Kaleratze kolektiboak saihesteko implikazio hori ez dutela salatuz eta ITP taldeak duen zigorgabetasuna salatuz. Ziren gai izan, kaleratze deuseza deklaratzen zuen epaia betetzeko eskatzea. Bestetik magazinean Andres Larrinaga Artiatz enpresako berrinak hitz egin du. Ere 80 egun baino gehiago daramatzate lanuzteak egiten Orozkoko gaieta fabrikako langile gehienek txandak antolatzen dira eta 4 orduz lanaldi bakoitzeko lanuztea egiten dute. Lanordu luzatu behar dugula, flexibilitatea ere handitu behar dela, antigüedadea murriztu behar dela, eta izango zela lan egitea astelenetik domekara, hau da, bardin izango zen egitea domeka zapatu baten, zein da astelene edo martizen baten. Lan auziekin jarraituz, Galdakaoko Maxam lehergai multinazionaleko langileek greba mugagabea hasi dute gaur enpresak. Ehiza materiala ekoizteko fabrika itxiko du martxoan eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi dienez, ezingo ditu 70 langile birkokatu. Galdakoko Maxam multinazionaleko langileek greba mugagabea hasi dute. Ehiza materiala ekoizteko enpresa martxoan itxiko da eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi dionez, ezingo ditu 70 langile beste enpresa batean birkokatu. Hala, hari erantzunez bergin guztiek greba mugagabea hasi dute. Langile batzordeko 4 sindikatuek babestuta, UGT, Comisiones Obreras, SIX eta ELA. Guztira 120 langile dira Galdakaon eta lanuzte mugagabeari ekin diote. Sindikatuek gainera auzitara joko dute kartutxo sektorean salmenta legezkoa den aztertzeko. Haien ustez enpresa irekita mantendu daiteke eta hala ez balitz behargin guztiak Masameko beste fabrika batzuetara eramatea eskatzen dute. Adibidez, Iruñaokan, Araban, Masamek duen kartutxo fabrikara. Horrez gain, sindikatuen hitzetan, erretiro aurreratuak edo irtera ordainduak bideratu ditzak enpresak. Zuzendaritzak aldiz argi utzi du langile batzordeari akordiorik ezean kaleratzeak lan erregulazio bitartez egingo dituela. Hori bai ez da sindikatuek martxan duten salaketa bakarra, aurretik behin-behineko langileen egoera salatu baitzuten lan ikuskaritzaren aurrean.
Bestetik, greba eguna dute gaurkoa Gipuzkoako erresidentzietako langileek beharginen lan baldintzei dagokienez, elak salatu egin du osasun profesionalek ez dutela zaharren egoitzetan lan egin nahi bertako lan baldintza kaskarrengatik. Egoera oso larria dela esaten dugu, pandemia aurretik langile gehiago eta soldata arrakalak ezabatzeko eskatzen ari ginen, eta orain egoera da, lan-kargak nabarmen igo direla pandemiaren arira, eta benetako erreforzurik ez dela egon langileen aldetik. Lan auziekin amaitzeko, Osakidetzako langileek otzearen 25ean, lehen mailako arretan eta 28ean Osakidetza osoan, deitutako grebarako egun gutxi falta direla, elak, Satzek, Labek, Komisiones Obrerasek eta UGTek Osakidetzaren inmobilismoa salatu dute eta grebaren beharra berretzi egin dute, inoiz baino beharrezkoagoa den tresna dela iritsita. Osakidetzak beti ez. Ahalegin handiena egiten du profesionalen ondoeza isilarazteko, fisikoki, psikologikoki eta emozionalki gaixotu diren langileez abusatzeko, eta herritarrei gure lehen mailako arretaren narriadura larria eskutatzeko. Profesionalak gara, herritarrei arreta emateaz gain, urte asko daramatzagunak jende aurrean salatzen lehen mailako arretaren narriadura. Inbertsio gehiago eskatzen, borondate politiko gehiago sektore hau indartzeko. Laguntza gehiago, pertsonalagoa, lan egonkortasun handiagoa, errespetu gehiago, aintzatespen gehiago, antolaketa hobea eta azken finean lan baldintza hobeak. Guk nahi duguna da Osakidetzak lehen mailako arretan adabakiak jartzeari uztea. Eta gure osasuna eta arretaren kalitatea hondatzen duten lan eta antolaketa gabeziei konponbideak ematea. Lehen mailako arreta sendo baten aldeko apostua egiten dugu, beharrezkoak diren erreformak eginik. Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz, 3. gradutik 2. itzularazi dute Inigo Gutierrez euskal presoa eta Zaballako kartzelara itzuli behar izan du. Hori salatzeko protestara ditu du Sarek ostiralerako Algortan, arratsaldeko 8etan bilduko dira Teietze plazan bada. Kolpez-kolpe saioan Gutierrezi gertatutakoaz eta horren eragina saritu eginda Maider Galardi kazetaria. Entzun dezagun. Gure buruan, imaginarioa pixkanaka aldatzen zaigu, presoen hurbilketa, gradu aldaketak, kalera irteteko baimenak, eta ikusten dugu hau ezala guztiz horrela ez. Horrek nik uste ala beharrez eragina duela oraindik ere kartzela barruan dagoen jendearengan, segurazki ondorio emozional eta psikologiko nahiko, kolokan jartze zaituela. Kaso espezifiko honetan gainera, gogoratu behar gara badagoela aur bat 3 urtekoa ezagun ohitua bere gurasoengandik bere izita egoteko, bereziki amarengandik. Amak espetxean jarraitzen du Zaballan, eta nola azaldu aur horri, aita kanpoan egondan denbora hontan, ezakite 3 aste edo denbora eskaz hontan berriro itzuli behar dula ez. Hemendik urte batzutara konturatuko gara benetan gatazkaren ondorioek duten alderdi emozional eta psikologiko guztiaz eta landu beharko da. Nik uste ala beharrez. Eta gaiaz aldatuta, Gipuzkoara goaz, A636 errepidera zehatz mehatz zerrezan handia ematen ari delako oraindik bertako bidezaria. Entzun detzagun jarraian adierazpen desberdinak. Eskatzen ari gara da aldundiari bidezarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeiki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen ari gara. Eta deskargago kasuan, kasu konkretu honetan, ikusten dugu berriro ere garrabilariak zigortzen dirala, ze garrabilariak 5 euro ordaintzen ditu, autoak 2 erdi ordaintzen duenean, ez? Eta gainera, garrabilariak ezin du deskargako bidezarra erabili, debekatuta daukatelako kamioiek, ez? Handi pasatzea. Orduan betikoa, esaten da garrabilariak ezinbestekoak direla gizarte honetan,
lan beharrezko lan egite dutela, baina gero etzaile laguntzen, ez, eta oztopoan jartzen zaizkie, edo bidezari berriak. A626 plataformaren partetik mila esker gerturatu zareten guztio gara kaltetuak, eta ikusten duzu guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Mila esker, eta ez, peajerik ez! Ostera, hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 plana eztabaidagai izan zuten atzo Eusko Legebiltzarrean. Hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 planak erronkatza planteatzen du hondakinen egoera Europako araudi berrira egokitzea. Hondakin guztien sorrera tasa 30% murriztea, alde batetikan, hiri hondakinen gaikako bilketa 85% artea handitzea, hondakin ez arriskutsuen 85% berrerabiltzea bigarren mailako material bezala erabiliz, eta zabortegietako deuseztapena 15% baino gutxi gora murriztea da helburu nagusietako bat. Koalizio abertzaleak egitasmoaren gaineko zalantzak agertu arren zenbait proposamen eta erdibideko zuzenketa adostu ditu Eusko Jaurlaritzako EAJ eta PSE-rekin. Besteak beste Espainiako hondakinen legeak ezarriko duen isurien gaineko zerga berria Eusko Jaurlaritzak kudeatza adostu dute 3 talde parlamentarioek. Bestalde hondakinak kudeatzeko planean jasotako helburuak betetze aldera zerga horren tipoak igotzea eta bestelako mekanismo fiskalak ezartzeare aztertuko du Jaurlaritzak. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak planaren anbizioa zalantzan jarri du, aurrekoak ezarritako helburuak bete ez zituela egiaztatuz. Zuk esan duzu, bai, aurreko plana, ez da bete, ambiziotsua zen gauza batzuetan. Beste gauza batzuetan, legea betetzeko helburua besterik ez zituen, eta asko ez dira bete. Nola nahi ere Otero pozik azaldu da batzordaren ostean EH Bilduko aurkeztutako proposamenen 160 onartu dituztelako EAJaren eta PSE-ren babesarekin. Testuinguru honetan planean jasotako helburuak betetzen direla ziurtatzeko ikuskaritza zorrotza eta kontrol neurriak indartzea eskatu diote subiranistek eta Elkarrekin Podemosiuk hondakinen plana aplikatzean. Y esperemos que los controles y la vigilancia por parte del gobierno vasco en este caso no fallen, ¿no? Bien bitartean Sotok positibotza jo du isurketa eta errausketa kanonak ezartzea, baina horrekin batera kezkatuta agertu da planak aurre ikusten duen errausketaren hazkundeagatik. PP Ciudadanos taldeko Muriel Larreak berriz positibotza jo du lankidetza publiko-pribatua kontuan hartzea, eta Vox alderdiko Amaia Martinez kezkatuta agertu da enpresek ordaindu beharko dituzten zergengatik. Arrego Martin, sailburu ordea eta ingurumen. Geuretik sortuak proiektuak 2021ko urtarriletik izan duen bilakaera luzea. Da, sakonean ikusiko ditugu jarraian, ibilbide luze horren xehetasunak. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita, eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrek egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak. Horietako bat Maitan Eperez sortzailea da. Nik proiektu bat aurkeztu nuen bertan eta aukeratua izan zen. Orduan aukeratua izate horrek suposatzen zuen 3 asteko egonaldia egitea haiek egokitutako herri batetan. Eta bertan aurkitutakoarekin edo bertan, deskubritutakoarekin, horrekin artelan bat edo sorkuntza prozesu bat garatzea. Perezen kasuan literaturan hautatua izan da. Nire helburua eleberri labur bat idaztea izan da. Eta egokitutako herria Amasa Bilabona izan da, orduan bertan egon nintzen 3 astez bizitzen, sakon gainera, eta jasotako gauza guzti horiekin eleberri labur bat idatzi dut leku bat omen zuen izena duena. Eta parte hartzen duten beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun
proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Maitane Perez oso eskertuta agertu da proiektu honek eman dion aukeraz. Bueno, oso pozik noski, niretzat iruditzen zait sekulako aukera dela, ze askotan, sorkuntza lanetan eta askotan sorkuntzari ematen diogun denbora oso laburra izaten da, askotan beti emaitzaragoaz oso azkar, ni antzerkilaria naiz eta antzerkian ere beti gertan zaigu, epeak dauzkagula, eta sorkuntza prozesuari horrelako garrantzia ematen dion proiektu bat oso eskertzekoa da. Gainera, euskaraz sorkuntza zerotik egin ahal izateko aukera eta horretarako inguruak babestea, laguntzea, bultzatzea oso baliagarria eta oso berezia izan da niretzat, eta ni oso eskertuta nago. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, egorrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da edo hasita dago jadanik hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz-herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da. Eta kultur politiketan Espainiako gobernuak lege bakarra ezarriko die film, telesail, areto eta plataformei orain dela 15 urteko legea eguneratuko dute, film independenteak ekoizpenetik proiekziora arte sustatzeko asmoz gainera. Espainiako Filmoteka Kultura Ondare izendatuko dute. Zinemaren eta ikusentzunezko kulturaren lege berriaren aurre proiektua aurkeztu du Espainiako gobernuak. 2007ko zinemaren legea ordezkatzera dator asteartean Mikel Iz eta Espainiako kultura ministroak aurkeztutako proposamena. Eta zinemazarago, ikus-entzunezko industriaren kate osoa arautzeko asmoa agertu du gobernuak. Pelikulez gain, aretoen, streaming plataformen eta telesaien jarduna ere barnean bilduz. Izetak azaldutakoaren arabera ikus moldea zabaltzea da helburu nagusia. Ikus-entzunezko kultura garaikidearen beharrei erantzuteko zinemetako karteldegien mugetatik harago. Han pasado 15 años de la anterior. Si se mira en términos históricos no es tanto tiempo, pero es verdad que es un periodo en el que se han producido importantísimos cambios en el mundo audiovisual y digital. Y por lo tanto, desde el sector hacía tiempo que se nos pedía un esfuerzo de adaptación de nuestras normas a esa nueva realidad. Arau berriak ekoizpen kate osoaren diru laguntzak arautuko ditu, eta nabarmendu dute ekoizpen independentea bultzatu nahi dutela. Eta arreta berezia jarriko dutela, artista berrietan, animaziozko lanetan eta nazioarteko koprodukzioetan. Filmak erakusteko guneen barruan areto komertzialak, espazio alternatiboak eta internet bereizi dituzte. Eta ekoizpen Europarrean eta Iberoamerikarrean espezializatutako programazio bat izatea lehenetsiko dute. Aretoek diru laguntzak jasoa ahal izateko, urteko programazioko filmen 20% gutxienez Europako Batasunekoak eta Iberoamerikarrak izan beharko dira. Puntuazio bikoitza izango dute gainera, dokumentalek, animaziozko filmek, emakumeek zuzendutako film luzeek, estatuko hizkuntza koofizialetan azpidatzitakoek eta diru gutxi biltzen dutenek besteak beste. Espainiako ministroen kontseiluak lege aurre proiektua onartu ostean, eragileekin bildu eta proposamena osatu eta aberasteko tartea irekiko du kultura ministerioak. Prozesu hori amaitutakoan, ministroen kontseilura eramango dute berriro, eta lege proiektuaren tramitazioa hasiko dute. Era berean, Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa Gasteizera bueltatu da. Vital Fundazioaren zikloak pandemiaren aurreko formatua berreskuratu egin du eta otsailaren 21-tik 26 bitartean, 2021ean, ekoitzitako film honenak proiektatuko ditu. Datorren astean, hilaren 21ean, Euskal Zinemaren astearen 38. edizioa itzuliko da Gasteiza. Vital Fundazioak antolatutako zikloan 2021ean ekoitzitako film honenak eskainiko dituzte 6 egunez, pandemiaren aurreko formatua berreskuratuz. Goya sarietan hainbat izendapen eta 3 sari jaso dituen Maixabel filmaz gain, tartean Nora, Ilargi guztiak, El radioaficionado eta Érase una vez en Euskadi filmak ikusgai izango dira. Horiekin batera, Euskal Herrian ekoitzitako Kinka, Azaletik azalera eta La Colcha y la Madre film laburrak proiektatuko dituzte, besteak beste.
Saioak 7:30 hasiko dira egunero Vital Fundazioa kulturunean. Saio bakoitzean film luze eta labur bana proiektatuko dituzte eta amaieran solasaldi bat egingo da egileekin eta protagonistekin. Abonamenduak eta sarrerak dagoeneko salgai daude Vital Fundazioaren webgunean eta Kordoietxean 15 eta 4 euroren truke urrenez urren. Gainera, lehiatilan erosi ahal izango dira, proiekzioa hasi baino orduete lehenago beti ere guztiak aurretik saldu ez badira. Kultur arloarekin bukatzeko berriz, Kostaldeko Museoen hilabetea aurkeztu egin du Euskal Kostaldeko Museoen sareak Getarian, itsas bazterreko ondare kultural eta naturala balioan jarri eta sustatzeko helburua duen ekintza programa proposatzen du sareak. Etxeko kontuetan, Nafarroei saio berria dago ikusgai gaurkoan, berako herria ezagutuko duzuelen ikusi baldin ez baduzue, eskeskatu gure saioa eta geroa gaueko 10:00 berriro ikusteko aukera izango duzue, hortze aurreratzea. Bera, gure etxekoa dantza taldeko dantzaria naiz. Zait bakizun gure etxekoa zer den. Gure etxekoa zer da? Gure etxekoa da, herriko elkarte nagusia, sortu zen 1931 urtean, osea, historia luzea duen elkartea da, eta gehien bat futbola, elkarte gastronomikoa da, kultura elkartea, eta gu txirrindularitza ere bai, eta gu dantza talde. Bueno, nik uste dut laster egitea dela bizitzeko modu bat, ez, edo bizitza ulertzeko modu bat. Laster egitea edo kirola oinarrian, ez? Adibidez beran badugu igandikin inudet hartzaiak, iten dela mutiko disfratzen dire inudetaz, eta neskak hartzaietaz, osea, en plan cambio de género. Aizo, inspirazioa bilatu inbar da, ez da bakarrik etortzen, eta... Nola bilatzen da, zeklar esan behar dugu abeslaria zarela? Bai. Eta nola bilatzen duzu inspirazio hori? Bueno, erran nahi dut lan inbar dela, ez dela hola berez bera bakarrikan nahiletzen, baizik eta orduak sartu bar direla, eta bueno, normalean ordu horiek itxian, ez, edo behintzat zure lantokian harrapatu hartzaituztela, ez? Zetik, Izortze Santin zientzialaria izan dugu emakumea ardatz saioko lehen protagonista. Azaldu egin duenez, zientzia arloan ere oso garrantzitsua da emakume gazteentzako referenteak izatea, oraindik ere muga askorekin aurkitzen garelako. Nik uste oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak, eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona kurrikulum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez?
emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Benera nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea. Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako. Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutze ditut igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume osona ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Eta albistegiarekin amaitzeko hortxe duzue Ainhoa Egizabalen historia klik batean izan ere, dantzan ibilbide luzea duen arren, ikasturte honetan bere dantza eskola propioa ireki egin du, Lizarran sortu du egoitza eta bere familiaren laguntza izan du. Horretarako bideoa goza ezazue eta bueltan solazaldiari irekiko diogu tartea ez galdu eta orain arte. Kaixo, ni Ainhoa Egizabal naiz, 24 urte ditut, eta 4 urtekin hasi nintzen dantzan. Nire amak eraman zidan Lizarran dagoen dantza eskola batera, Andres Beraza du izena, eta 16 urte bete nituenean Gasteizera joan nintzen. Gasteizen badago kontserbatorio bat, eta hor 6 kurtso daude, orduan ni 4. mailan sartu nintzen, eta goizetan egiten nuen dantza goizeko 9:00-etatik arratsaldeko 3:30 arte, eta gero arratsaldez ikasi behar nuen lehenengo eta bigarren batxilergoa. Izan ziren urte gogorrak niretzako, egun osoa goizean dantzan eta arratsaldez ikasten, baina posik. Eta hor bukatu nuenean, joan nintzen Iruñara, Almudena Lobon dantza eskolara, eta hor egon nintzen beste 3 urtez. Nire dantza eskolan gaude. Hau ni bakarrik ez dut sortu ez, azkenean nire familiaren laguntzarekin aurrera eraman dut. Eta hori bat, ni txikitatik beti dantzatu izan nahi dut, eta niretzako dantza terapia bat da, ez? Haserre zaudenean, dantzatzen duzu, pozik zaudenean, dantzatzen duzu, eta hori niretzako, ezin badakizu zeo zer esan, dantzatzen duzu eta jendeari esaten diozu mugimenduarekin zuk ezin duzuna esan, ez? Orduan, niretzako proiektu hau egitea, amets bat bezala izan da. Hemen eskolan 5 irakasle gara, 4 irakasle eta ni. Orduan, lehenengo saioa Arizaleta nirekin ikasi zuen Gasteizen baita ere, eta hortaz aparte ikasten du magisteritza, eta da ballet eta kontemporaneoko irakaslea. Gero badago Ana Navarro, Iruñan ikasi zuela, gimnasia ritmika eta urban dance, olako dantza, hip hop eta olakoak,
eta berak ematen ditu 13 eta 18 urteren artean hip-hop edo dantza moderna, ez? Eta gero, Olatz Larunbe, nire lehengusina da, Gasteizera joan zen ikastera, baina lesi bat izan zuen, eta gero azkenean beste alde batetik hartu zuen dantza, eta orain badago La Factorian, eta baita ere ematen ditu hemen dantza garaikideko klaseak. Eta ni, dantza moderna eta balete ematen dugu, eta badago beste neska bat, Esti Lastra, hemen Litzarran euskal dantza ematen duela, eta badator nirekin 3 eta 4 urteko ume txikiekin peskat laguntzeko ez, ikasle asko dira eta laguntza hori oso etortzen zaigu. Nire helburua da, ni beti disfrutatu dut pilo bat dantzan. Egia da, momentu txarrak izan dugula ez, danak gure lanetan edo gure gauzetan arazoak izan ditugu, baina beti esaten duzu, venga, aurrera, ni hau nahi dut eta borrokatu behar dut, aurrera eramateko. Eta, nik nire ikasleak ikusten ditudanean sartzen direnen atetik, sartzen dira irribarre handi batekin, eta ematen dizkidaten besarkadak, eta ateratzen dira super zoriontzu eta irakasleak esaten dira, atera dira eta esan didate ikastolan egingo dutela, errepasautuko dutela, jolastokian, lagunekin, familia bat sortu nahi dut, eta nik uste ongi goazela horrekin, bai. Thought I found a way, thought I found a way, but you never go away, so I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one near what I feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Gabon berriro gaude gaurko solazaldian, gaur gurekin Eguzki Urteaga, ontetorri. Gabon. Eta Ramon Varela ontetorri ere. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu segidan. Izan ere, ia 3 hilabete daramatzate greban Orozkon kokatzen den Artiatz Gaieta fabrikako langileek. Langile gehienak ez dira lanera joaten 4 orduz lanaldi bakoitzeko, horren ordez, goizeko, arratsaldeko eta gaueko txandetan antolatuta fabrikaren aurrean jartzen dira, aldarrikapen argi batekin. 2019tik ez dutena berrituko duen hitzarmen bat, soldatan murrizketarik egin gabe eta antzinatasun eta gau plusak errespetatuz. Gurekin izan dugu gaurko magazinean Artiatzeko langile bat eta horrela azaldu egin du gatazka. Lanordu luzatu behar dugula, flexibilidadea ere handitu behar dela, antigüedadea murriztu behar dela, eta izango zela lan egitea astelenetik domekara, hau da, bardin izango zen egitea domeka zapatu baten, zein da astelene edo martizen baten. Kasu honetan enpresak negoziazioan aukera bat ikusi egin du eskubideak murrizteko, eguneratu beharrean, eta esan dugun bezala langilek 3 hilabete daramatzate greban. Zer iruditzen zaizue langileen jarrera kasu honetan?
Hor ikusten duguna da, Hego Euskal Herrian eta konkretuki enpresa asko daudela zeintzuk edo ez daukaten hitzarmen kolektiboa berritua edo bertan bera erori dela, ez? Argi da hona da, hor reforma laboralak eragina edukiko duela maila horretan, zeren hemendik aurrera indarrean dauden hitzarmen kolektiboak ezingo dira bertan bera geratu akordio berri bat sinatzen ez den bitartean, ez? Eta orduan, horrek berriz ere sindikatuei botere delako bat ematen die eta ebitatzen du orain arte gertatzen zena, alegia urte bateko epea ematen zitzaien negoziaketa aurrera eman ahal izateko eta akordio bat lortzen ez bazuten, horrek suposatzen zuen langilearen estatusak errelegu hartzen zuela eta horren ondorioz kontratazio berriak egiterako orduan askoz ere lan baldintzak kaskarragotan egiten zirela, ez? Hor erreforma laboralak naiz eta ez duen aurrekoa erabat derogatu ahalbidetu du hala eta guztiz ere gutxienez puntu horretan aurreko eskubide batzuk berreskuratzea eta espero dezagun horrek berriz ere negoziazio kolektiboan eta batez ere gatazkak dauden enpresetan sindikatuen posizioa zertxo bait hobetzea eta ebitatzea sindikatuek eta langileek daukaten beldurra, alegia eskubide galerak izatea, alegia soldata jetxierak izatea eta lan baldintzak ere okertu daitezen. Eta langileak ikusten dugu, 3 hilabete daramatela borroka horretan, eta ikusten dugu beste enpresa batzutan, eta ikusi dugu adibidez adineko zentruetan, kasu batzutan gatazkak urte bat eta erdi irauten dutela, eta hala eta guztiz ere patronalak oso posizionamentu gogorra mantentzen duela, eta ez direla akordioetara iristeko gai. Bai, justo azken puntu hori helduta, joan denuen Eduardo Zubiaurre Konfederazioko presidenteak ez dakit zein edabidetan elkarrizketa baten esaten zion elkarrizketariari edo kazetariari haien ustez KPI-aren igoera horrekin olguagoak izango zirela gatazka laboraletan eta gutxienez aurreikusten zuela 2022 bat malguagoa zentzu horretan negoziazioa bidea izango zen eta nik uste guzkik nahiko ondo argitu dela zein den egoera alden. Egia da sindikatuetan indar handiagoa lortu dutela lan erreformaren indargabetze partzial honekin eta ultraaktibitatearen berreskuratze horrekin, baina logikoa denez grebaren behar izan hori existitzen jarraitzen du eta lizidegia den tresna da orduan azken finean hori barkatu joan zait bia puntua, baina hori grebaren erabilpen horrek KPI-aren igoeraren testu inguru hontan beharrezkoa izango du, izan ere 6 puntutan egon denez presioen edo kontsumoen presioen eta erosmena ahalmena jaitzen denean, logikoa da sindikatuek horrelako mobilizazioak sortzea. Izan ere presioa jarri behar diote patronalari eta patronalak erantzun beharko du presio horren igoeraren baitan. Zubiaurrek esaten zuen, ulertu beharko genukeela baita ere enpresaren egoera zein dan, haientzako baita ere igotzen zirelako presioak, baina alan da guztiz ere harritu nindun bere jarrerak esaten zuelako ulertzen zegoela enpresa askotan egoerak aldiz oindik eusten zuelako finantzarrotik ulertzeko zein zen langileen egoera eta aldaketa horiek emateko. Orduan, nik ez dakit hitza horiek utzean gaituko diren ez, baina antza denez, asmo hori egon badago, egia da guzkik aipatutako testu ingora dela eta latza dela enpresa batzutan, baina landa guztiz ere, tira, ikuste ezagun zenolako 2022 urtea daukagun, eta ikuste grebak egongo dira noski logikoa denez, baina greba horiek erabilgarriak diren, eta lortzen dugun soldaten igoera, eta langileen eskubideen indartzea edo. Bai, argi dagoena da, enpresentzako ez da nahi situazio erresa, ikusten dutelako, beraien kostuak ere handitzen direla, argindarraren prezioa asko handitu da, eta sektore industrialean adibidez horrek bere biziko importantzia dauka. Horri gehitzen badigu, hainbat hornidura arazo daudela, eta hornidura arazo horiek eragiten dutela, produktu horien kostuak ere handitu egiten direla, eta horri gehitzen badigu, azken finean soldatak ere igo behar dituzela, esan den bezala, KPI-a 6,5 jozen pasaren urtean, eta orduan soldatak mantentzen badira, horrek esan nahi du, erosmen ahalmena langileek galtzen dutela, orduan. Artiakekoek gainera ikusten badute berein soldata jeisteko arriskua dagola, hor galera are eta handiagoa da, zeren da soldata nomilanan egungo lirateken galerak gehi,
inflazioaren eragina, ez? Hala eta guztiz ere, une berean, ikusi behar da ere, zergatik prezioak igotzen ari diren, eta da, hazkunde ekonomikoa oso indartsua izaten ari dela, mundu osoan eta Europa mailan, eta horrek esan nahi du, enpresentzako ere, eskaera gehiago daukatela, pedido gehiago dauzkatela, eta orduan horri erantzuteko ere, horiek jendea kontratatu behar dute, eta horrek masa salariala handitzen du, konsumoa handitzen du, eta horrek dinamika positibo bat ere martxan jartzeko aukera eskaintzen du, beraz, iruditzen zait, enpresek ere hori ikusi behar dutela. Eta gero, badago beste elementu bat klabea dana, eta da, enpresa askok zailtasuna dituzte kontratatzeko, eta gero uzta gehiago ikiko dituzte. Hori sektore industrialean oso nabaria da, ingenieri asko behar dituzte, jendea jubilatzen ari da eta horiek ordezkatzeko zailtasuna dituzte, eta orduan enpresa batek hazi nahi badu, nahi eta nahi ez, nahiko langile kalifikatu beharko ditu. Eta gaur egun ikusten da sektore askotan zailtasuna dituztela kontratatzeko. Orduan, nahi bada jendea erakarri eta mantendu enpresan behar bezala ordaindu behar da. Eta Hego Euskal Herrian, aspaldiko partez, sektore industriala alde batera utzita, badago erremunerazio apalen tradizioa, ohitura. Jendea ohitu da, ingenieritza ikasketak egin da, 1.000 euroko horratzen. Hori Ipar Euskal Herrian ez da ikusten. Ipar Euskal Herrian ingenieritza ikasketak egin dituen gazte batek, lehen lanpostu bezala, 2.000 euro baino gutxiago ez duko horratzen. Eta enpresa batek hori proposatzen badio, ikasleak berak, edo tituloa jaso berri duenak errefusatu egiten du lanpostu hori. Zergatik, kalifikazioa baloratu egiten delako. OCDEk egin zuen ikerketa bat, zeinek erakusten zuen urte bat gehiago ikasteagatik unibertsitatean, langile batek 10% gehiago kobratzen zuen. 2 urte gehiago ikasteagatik, 20% gehiago. Eta 3 urte gehiago ikasteagatik, 30% gehiago bere karrera profesional osoan. Baina 2 salbuespen zauden. Grezia eta Espainia non korrelazio hori ez dan ematen. Hemen badituzu abogadoak, ingenieroak 1.000 euro kobratzen dutenak. Eta hori ezin da onartu. Alegia, giza kapitala baloratu egiten bada, jendeari eskatzen bazaio kalitatezko eta innovazioko lan bat egin dezan, behar bezala eta merezi duen bezala ordaindu behar da. Eta orduan hor, enpresa buruek ere txipa aldatu egin behar dute. Europako beste herrietan egin dute. Baina hemen oraindik enpresa munduko sektore batzuei koste egiten zaie hori. Nik uste gazteen ala moduzkoen soldatak eta ala moduzko baldintza logika dutela edo harremana zuzen dutela Espainiar Estatuan Euskal Herrian eman den sindikatuen afiliazioen berakadarekin baita ere. Ikusita adibidez gure aurreko belaunarekin, nire aurreko belaunarekin aldatuta edo zein nolako lan baldintzak zituzten nire gurasoek, nire, aitamumak ez, baina gurasoek bai, nabaria da zenolako harremana zegoen baita ere lan baldintzekin eta sindikatuekiko afiliazioekin. Europa osoan eman den prozesua da, baita Amerikako Estatu Batuetan ere, Joe Bidenek adibidez askotan egiten du lotura hori, eta nabaria da zenolako hori harremana dagoen lan baldintzen borroka esarekin eta lan baldintzen jaitziera horrekin. Komentago bezala artiatzen soilik ez, Petronor ere greban da, Osakidetzako langileek deialdiak egin dituzte, Amazoneko langileek ere. Zuek uste duzu aurrekari guzti horiek etorkizunera begira edo zehosar laguntzen lagundu, zehosar aldatzen barkatu lagunduko dutela edo? Nik esango nuke, konfliktibitatea zentzu batean seinale ona dela. Horrek esan nahi du, eragile sozialek nahiko indartsu sentitzen direla eta bereien eskubideak defendatzeko aukerak ikusten dituztela, ez? Hor, sindikatuen papera oso importantea da. Euskal Autonomia Erkidegoan sindikalizazio tasa 24an kokatzen da. Legia, Espainian baino desente altuagoa da, eta horrez gain, sindikatuak representatiboak dira eta mobilizatzeko gaitasmo handia daukate. Eta horrez gain, eta hori grebetan oso importantea da, hainbat sindikatuk, adibidez, erresistentzia kutxak osatu dituzte. Alegia, afiliatuek dirua ordaintzen dute, kuoten bitartez, eta diru horren zati bat, erresistentzia kutxa horiek diruztatzeko erabiltzen da. Eta horrek ahalbidetzen du, greba horiek aurrera eraman ahal izana, eta batez ere, denbora luzean eramateko posibilitatea.
Zeren hori da elementu deigarria, hemen grebak oso luzeak direla. Alegia lehen aipatu dut, kasu batzutan urte terdiko grebak dira, eta noski, hori soportatu alizateko, eta ekonomikoki langileek hori aguantatu alizateko, sindikatuen sustengoa eta babesa ezinbestekoa dute. Eta iduritzen zaitzen horretan oso osasuntsua dela eragile sozial indartsuak izatea, eta sindikatu representatiboak izatea. Hor, adibide berena da, herri nordikoena. Non, sindikalizazio tasa, Suedian, Dinamarkan, 70% eta 80% artean dagoen. Eta hor, non, azken finean, horrek eramaten du patronala ere, langileen eskakizunak, preokupazioak kontuan hartzera, eta une berean horrek daukan ondorioetariko bat da, sindikatuak erresponsabilizatu egiten dituela ere. Alegia oso arduratsuak dira herri nordikoetako sindikatuak, eta negoziazio kolektiboaren eta dialogo sozialaren kultura hori badago. Eta horrek ahalbidetzen du, kasu batzutan oso erabaki ausartak hartzeko gai direla, eta gogoratu nahi nuke adibidez, Suediaren egoera zein zen 80. hamarkadan, iritsi zen momentu bat, non modelo soziala, 30 urtean ondo funtzionatu zuen hori, krisi batean sartu zen, langabezia gorantza egin zuen, defizita eta zorra hunditu egin zen, eta beharra sentitu zuten modelo hori eraberritzeko globalizazioaren fenomenoa integratuz. Alegia hor, koordenada berri bat zegoen eta modelo hori birpentsatu beharra zegoen. Elkarrekin, patronalak eta sindikatuak, adibidez, flexi-seguridadea martxan jarri zuten. Horrek suposatzen zuen enpresari flexibilitate gehiago ematen zitzaiola kontratatzeko eta despeditzeko, baina nune berean langileari eta ez lanpostuari protekzio maila altuago ematen zitzaiola. Dinamarkan adibidez, pertsona bat despeditua delarik, 4 urtez kobratu dezake bere azken soldataren 80%. Eta noski, horrek seguridade bat ematen dizu, bisibilitate bat ematen dizu, aukera ematen dizu nahi izan ezkero berriz ere formatzeko, unibertsitatera itzultzeko, eta orduan berriz ere lan munduan sartzeko kalifikazio maila altuagoarekin. Beraz, iduritzen zait, kapazitate ukan dutela modu arduratsuan eta dialogatuan bereien modeloa birpentsatzeko. Era bat, ados. Inguruen zer gehitzeko edo? Ez, nik uste guzik ondo ditu dira, nik aipatutako hori, eta sindikatuen afiliaziotazaren ekarpenekin, eta emandako adibideak Danimarkakoa, eta Suediakoak ezin hobeak dira, orduan ez dago zer gehitzerik, nik uste ados gaudela. Ondo, horrekin geratzen gara gai honi begira, eta beste gai bat jorratuko dugu izan ere, hauteskunde autonomikoak udal hauteskundetatik bereizita ospatu diren lehen aldian, Trebiñuko konderriko herritarren 74,11% ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 56,59%koa izan da. Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk gobernatutako udalerri horietan PSOE izan da irabazle kasu honetan, baina oso parte hartze basuarekin. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena, eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Horren inguruan aritzeko. Gurekin dugu pantearen bestalboan Pablo Ortiz de la Tierro, Argantzongo alkatea. Gabon, Pablo? Gabon. Gabon, Trebiñu Araba da, hori dio esloganak, eta hori da herritarren borondatea, baina ez da errealitate administratiboa eta ala ikusi egin da Argantzon eta Trebiñu Arabako bihotzean, baina administratiboki Burgosen. Bai, hori da, eslogana hori da, baina realitatea ez gara arabarrak, burgostarrak gara. Dena da, hauteskunde horietan herriaren nahia argi geratu egin da, abstentzioaren bidez ez da, zergatik pentsatzen duzue hori dela bidea? Hauek ez dira izan gure hauteskundeak, ez da girorik izan, eta, kartelik iaiak dira gertzen, bakarrik Argantzonen partidu bakarrekoak, eta bakarrik propaganda etxetara heldu da hori bai, baina ez dira gure hauteskundeak eta girorik ez da egon. 2019ko udal hauteskundeetan Euskal Alderdi Jeltzaleak komentatu dugun bezala eskuratu zuela alkatetza Trebiñun eta Bilduk Argantzonen hori da bestelako adierazle bat, ezta? Bai, hori garrera zein den herritarren borondatea eta naia. Galdetzen baduzu iaia esaten dute berdina, haiek guk arabarra garelak eta hori da sentimentua. Baina aldaketarako aukera ikusten duzuen ondago irten bidea edo? Irten bidea gazteatea lanetik
ez zaigu helduko. Madriletik etorri behar da, erabaki politiko bat izan behar da, eta galdeketa bat egin da, herritarrei galdetu, zer non nahi duten, eta hori erantzuna errespetatuz, eta horrekin denok aurrera. Gaztela eta lehenko gobernutik esan duzun bezala, zuekin adosteko edo negoziatzeko aukerarik ez duzua ikusten? Ez, eta gainera argi eta garbi dago. Justu abenduaren 15ean bi udalek onartu genuen iniziatiba berri bat, eta justu pasaden hilabetean heldu zitzaigun Argantzonera puntaren errekerimentua iniziatiba hori bertan bera usteko. Eta justu ostiralenta daukagu eta erantzeko diogu juntari aurrera gazela iniziatiba horrekin. Alderdi Popularra izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Vox 3. Zure ustez, hitzarmena helduko da edo errepikatuko dira hauteskundeak? Oraindik justu egun pasa dira eta gauzak oraindik zutan daude eta agian denbora batekin ez dakit konponduko duten edo ez. Baina edozein gauza gerta liteke. Zuei, zein gobernu motak lagunduko edo zuen helburua lortzeko edo, zein gobernu motak lagunduko lioke Argantzoni? Berdin zaitu, baina guk irtenbide bat nahi dugu eta emango diguna. Gobernu hori nahi dugu. Eta bestetik, Pablo, zein da euskarari dagokionez egoera zuen herrian, Argantzonen? Argantzon ikastola bat dago eta hori puntu bat da, entzuten da izasko, baina kaletik entzuten da, orain korrika batzordea martxan dago eta pasako da bai Trebiñutik bai Argantzonetik eta korrika kulturala prestatzen, eta iaz 2020an abenduan onartu genuen Euskara Plana, eta hori ere juntatik errekerimendu bat eskatu ziguten atxera botatzeko, hori bai atxera bota genuen eta Euskara Plan berria prestatzen ari gara, hurrengo hilabetetan onartuko dugun. Besterik gabe, Pablo, zuk esan bezala, 3 egun pasa dira, gauzak ofera zutan dago, beraz hurrengo informazioetara egongo gara adi. Mi esker gurekin tarteago elkarbanatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Horrengo arte, agur. Agur bai. Eta zuek eguzki, Ramon, esan bezala Gaztela eta Leongo gobernutik ez dute ikusten adostasuneko aukerarik edo, nola ikusten duzue afera hau? Afera komplikatua? Berak esan du maila batean soluzioa Madrilean egon daitekela. Horrek ze suposatzen du indar korrelazioa nahiko favorablea izan behar dela Madrilek bere posizionamentua eta jarrera aldatu alizateko. Gaur egun situazio ez da txarra, ikusirik alderdi abertzaleek, bai katalandarrek eta bai euskaldunek, giltza direla gobernagarritasuna bermatu alizateko, hurrengo hauteskundeak suertatu baino lehenago oraindik 2 urte geratzen dira. Zer gertatzen da, nik esango nuke Euskal Alderdi abertzaleen agendaren zentroan edo erdian ez dagoela Trebiñuren kontua. Aspaldiko kontua da, aspaldiko arazoa da, aspaldiko problematika da. Alkateak berak esan du, bertako herritarrak, arabarrak eta euskaldunak sentitzen direla, baina administratiboki, azken binean, Burgosen menpe dauden enean, horrek ez duela benetan ahalbidetzen situazioa konpontzea. Iruditzen zait, transizioaren ostean, eta batez ere autonomia estatutuak negoziatu zirelarik hor, etzen probestu une historiko hori azken binean, asunto hori konpontzeko eta atera bidea aurkitu alizateko. Hemendik aurrera nahiko zaila izango da, zeren epe motzean argi dagoena da abertzaleak klabeak direla eta bereien botoak ezinbestekoak direla Sánchezen dako, naiz eta lan erreformarekin ikusi den ere geometria variablearen tentazioa ere eduki duela, ez? Baina
ikusten ari gera ere, beste autonomia erkidego batzuetan izan diren hauteskundeetan ere, PP oraindik indartsu dagoela, eta batez ere Voxek geroz eta indar gehiago daukala, eta ikusi da ere hauteskunde hauetan ere Trebiñon zer gertatu den. Beraz, horrek zentralismoaren, Espainiaren batasunaren, identitate nazionalen aurkako borroka areagotu egiten du, eta orduan oso zaila egiten du Madrilen, ikusita klima politikoa zer nolakoa den, horre ere aldaketan nagusiak eta importanteak egon daitezen. Hori faktiblea izateko ezinbesteko litzateke alderdi abertzaleek Euskal Herrian eta baita Katalunian ere apostu estrategiko bat egin dezaten gai horren inguruan. Eta gertatzen da gaur egun beste lehentasun batzu dauzkatela. Zune guztien dozu gaia edo? Bai, Trebiñon ez ezik Turtzio zen berdina gertatzen da, Kantabriarekin kasu honetan, ez Gaztela eta Leonekin, baina, Gaztela eta Leonen kasuan, ez dut haien autonomia estatutuak zehazten duela Gaztela eta Leonek hartu beharko lukeera erabaki hori, eta ez Madrileko gobernuak, orduan, ez da baita juridiko konstituzionala sartuko zen erdian, nork erabakitzen duen zein lurraldek hartzen duen zein autonomia estatutuk edo zein autonomiak hartzen duen zein lurralde, ez da? Egia da, arrazoia du Eguzkik ez duenean, aipatzen duenean, trantsizio garaian bala hori galdu genuela, hainbeste bala galdu genituela baita ere, ez da? Baina 80. hamarkadetik datorren eztabaida da, ni aitona egon zan bertan, adibidez Turtzioren eztabaida hortan, eta betidanik erantzuna Eguzkik aipatutako da, izan da. Espainiar batasuna gaientzen dela, edo Kantabriaren batasuna, edo hau hola izan da historikoki, eta niri bost zein den herri honen erabaki demokratikoa, eta just Trebiñoren kasua ezin argiagoa da, bai Argantzonen eta bai Trebiñoko herrian argi aukeratu dutelako alderdi abertzaren aldeko apustu hori. Zorazaldeko bestelako gaiekin jarraituko dugu, izan ere Espainiako gobernuak eta Euskal Erakundek AHTA Gasteizera eta Bilbora iristeko protokoloak sinatu egin dituzte akordio horietan barkatu, bi hiriburuetan lurpeko geltoki bana eraikitzeko konpromisoa jasotzen da, baina ez ditu amaiera data eta finantzak eta zehazten. Iñaki Arriola garraio sailburuak horrela azaldu zuen. Obraren gehiengoa egiten ari gara Gipuzkoan, eta gaur oso paso garrantzitsua ematen dugu Bizkaian eta Araban ere protagonista zuzenak izateko. Sinaturiko dokumentua aurrera pausu edo mugarri gisa hartu dute erakundetako ordezkariek Gasteizen, naiz eta erabaki hori aspaldi zegoen iragarria, ez da badirudi hau ez dela inoiz amaituko edo. Bueno, nik sailburuaren hitzak hartuz edo sailburuaren hitzari helduz, hartu nahiko nuke Gipuzkoa jartzen du ere dutzat, ez da, nun kudeaketa gomindoren formula hori jada abian da eta erakutsi da, kontra edo alde egon, atzitaren kontra edo egon, gutxienez epeak murriztu direla eta gain kostu horiek murriztu direla baita ere. Orduan, nik uste badala ez dakit aurrera pausotzat hartuko nukeen edo mugarritzat hartuko nukeen, baina bada aldaketa nabaria. Eusko Jaurlaritzak hartzen duenean obra zibil honen ardura ez du esan nahi HTA obra ona izango denik, ez du eztabaida betirako zuzentzen edo argitzen, baina bai eskaintzen digu hemendik kudeatuko den eta hemengoko helburuekin kudeatuko den obra izango dela. Eta hemengoko instituzioek eta erakundeek, hemengoko boto emailei erantzuten diotenek, aurrera emangotu dutela. Espainiako gobernutik askotan izan gara ingainatuak, egia da, hainbestetan, 1980 hamarkadetik gabizonekin ez da. Naiz eta alde edo kontra egon HTA-an ez da, nik uste berri ona badala, gutxienez obren amaierak heltzeko. Gero, ez da baina dagoke, HTA-aren onurei buruz edo adibidez Gasteizeko lurperaketak zentzua daukan edo, nik uste Bilboko argi dagoela, izan ere abando geltokiaren eragin soziologikoa urbanismoan itxeleskoa da, San Francisco eta abando osoak izan duen separazio historikoagatik, Gasteizen ez nahu hain zuer, ez naiz Gasteiztarra, baina handan da guztiz ere, ez dakit urbanismoaren arabera zentzuzkoa dirudien ala ez, baina bai uste duela plana hori bada, Eusko Jaurlaritzak obra horiek bere gain hartzeak onuragarria litzateke obrak amaitzerako orduan. Geltokiak bai Gasteizen eta bai Bilbon lurperatuak izateak aspaldianik Euskal Instituzioen eskakizuna izan da eta konkretuki Eusko Jaurlaritzarena, ez? Eta orduan, hor badirudi Espainiako gobernuak onespena eman duela horretarako. Zer gertatzen da, AHTA kulebroi bada. Alegia, ikusten dugularik, 1989an diseinatu izan zela, obrak 2006an hasi ziren.
atzerapenak behin eta berriro suertatzen ari dira. Hasiera batean esan zuten 2021, gero 2022an, orain ari dira 2027 hitz egiten, eta inoiok ez dauka garantiarik hori aurrera eramango danik. Gauza bat da atzerapena, eta bestea da gainkostua. Hasiera batean egin zen presupuestoa bikoiztu egin da, eta oraindikan ez dugu presupuesto finala. Horrek horrelako tamaina bateko obrarentzat benetako hausnarketa bat piztu beharko luke, zeren hor diru publikoa da gastatzen dena eta inbertitzen ari da. Kalkulatzen da 10.000 milioi eurokoa izango dela kostua orokorrean. Eta hori prebizio bat da, eta agian posible da hori baino altuagoa izatea. Galdera da, diru horrekin zer nolako beste inbertsio publiko egin daitezke gizarte zerbitzuetan, irakaskuntzan, osasun sisteman. HTA ezinbesteko azpiegitura da, hori beste debate bat da, baina ikusten badugu HTA bultzatu dutenek ere nola aurre ikusi zuten proiektua aurrera eramaterako orduan datei dagokionez, finantzamentuari dagokionez, hor badaude desbiazio nahiko importanteak. Eta gero dago, HTak berak zer nolako onurak ekarriko dituen eta zer nolako kalteak eragingo dituen, besteak beste inguru giroari dagokionez. Ipar Euskal Herrian ere debate hori badago momentu honetan. Akizeraino iritsi daiteke, Akitania Berriko eskualdeak finantzamentua bozkatu du, Pirineo Atlantikoetako departamentuak printzipioarekin ados dago, baina finantzamentuarekin ez, eta aldiz Euskal Elkargoak ezezkoa bozkatu du, gehiengo oso zabal batekin. Orduan, hori da nik bere garaian Tapiari egin nion galdera bat, eta zen demagun Euskal Igrekoa egiten dela. Baina konexioa ez bada egiten Europarekin zer gertatzen da. Zer azken finean, Irunetik edo Hendaiatik, Akizera tram hori egiten ez bada, azken finean HTak ez du funtzionatuko hasiera batean aurre ikusia zegoen bezala. Orduan, hor ikusten da, bai Akitania Berriak eta bai Eusko Jaurlaritzak apostu estrategikoa egin dutela HTrekin, prest daude inbertsio publiko handiak konzentratzeko eta horri dedikatzeko, baina ikusten ari gera ere, beste instituzio batzuk ez daudela preso hortarako, besteak beste, gastu publiko oso handia delako, eta gauza bat da inbertsioa bera, baina beste kontu bat izango da mantenua. Frantziak historia luzea dauka TGV-rekin eta HTA-rekin, eta gaur egun oraindikan ere, linean bilerenak ez dira rentableak. Alegia, mantenuak ere kostu handia suposatzen du, eta Espainiak dauka Europa mailako trenbide sarerik handiena. Eta ez dago gaur egun inungo errentagarritasunik bermatua dagoena. Orduan, kontua ez da bakarrik ze kostua suposatuko duen inbertsioak. Baizik eta mantenuak ere, gero, behin eraikita, gainkostua suposatuko du. Eta orduan galdera da, nok ordainduko duen. Eta ikusten ari era, iparraldean badago benetako debate bat, eta oso debate transversala da, ez da abertzale, ez abertzale arteko banaketa bat, edo ezker eskubiko banaketa bat. Baizik eta sektore guztietan, alderdi guztietan, badago sensibilitate ia majoritario bat, iparraldean oso nabaria dena majoritario da, HTaren aurka ez delako ikusten konparatiboki zein den abantaila. Konkretuki, suposatuko luke administrazio publikoak zorpetu beharko liratekela 50 urterako, eta benefizioa da 7 minutukoa. Pena merezi du 7 minutu irabazteko horrelako zorpetzea egitea, eta kontutan izatea horretan sartzen den dirua beste toki batzutan ez dela sartuko, iduritzen zait debate publiko eta sozial bat eduki behar dela gehi horren inguruan. Zer gertatzen da, Hego Euskal Herriari dagokionez, obrak hain dira aurreratuak, total bukatu egin behar dan. Baina horrek ez duken zen azpiegituren inguruko hausnarketa bat behar dela, eta azken apunte bat. Frankismo garaian atzerapen handia hartu zen azpiegiturei dagokionez. Orduan, behin frankismoa bukatuta, bere logika zeukan azpiegituretan esfortzu bat egitearena. Karreteretan, trenbideetan, etxe bizitzetan, eta bar. Zer gertatzen da, orain ja, atzerapen hori ja konpensatu da eta gainditu da maila handi batean. Baina badaude oraindikan sektore batzuk oraindikan azpiegituretan inbertitzearen apostu horrekin jarraitu nahi dutenak. Eta gaur egun erronka nagusia ez dago hor. Hego Euskal Herria ekipatuta dago funtsean.
Baina, aldiz, gabezia handia dauzka osasun sisteman, hezkuntzan, ikerkuntzan, garapenean, eta bar, eta iruditzen zait, horri eman beharko litzaiokeela lehentasuna aurrengo urteetan. Nik uste HTaren eztabaida askotan kokatu beharko genukela, bai garraiobide sistema osoaren testu inguruan. Aipatzen zenuten, oroar HT balio, honen kostu osoa, kostua ez mantenua, inbertzioaren kostua izango alzela, 10.000 milioi euro, espaldin banago oker, ezta? Hori kalkulatzen da. Bale, nik uste, Iñaki Arriola sailburu zenean, 2019 urtean Eusko Jaurlaritzak atera zuela Euskal Autonomia Erkidegoaren errepideen kostu totalaren zifrak. Eta urtean 1.676 milioi euro ziren, urte ez urte hori igotzen zioan. Nik uste, HT-az hitz egiten dugunean, logikoa denez, gainkostuak ezin daitezke defendatu, azpiegituren eredu hori birplanteatu daiteke, eztabaidatu daiteke, baina nik uste azpiegiturei dagokionez hegoalden eta iparralden ez da gauza berdina, zurekin adoz, baina hegoalden markatu gure tren edo trenbide sarea industri iraultzeko garaikoa zen. Adibidez Bilbotik bakarrik Miranda Ebrora joan gaitezke trenez, ni Madrilera Bartzelonan noanean kriston denbora hartzen dut. Orduan, egungoko sarea egokitzea ez da posible, teknikoki ez lukeelako hartuko behar duen abiadura, benetan lehiakorra izan daiten. Orduan, nik uste, testu inguru horretan kokatuta jakinda, baita ere politikek lagundu beharko luketeela trenbide horren benetazko eragina izaten, esate baterako, Frantzian guztiz esarri ez den politika hori, nun hegaldi motzak kendu beharko lirateke, ibilbide berdina egin baiteke TGV-an edo debeku hori jartzearekin edo bestelakoekin, Mas Paisek proposatu zuen Espainian adibidez, Madrid eta Bartzelona linearen artean hegazkinak kentzeko eta trena bakarrik erabiltzeko. Nik uste testu inguru politiko aproposa erainez, politikoa politikei ari naizenez, politika zehatzei, nik uste inbertzio ona izan daitekela. Bereziki jakinda, naiz eta ados egon agian errepide gehiegi ditugula gurean, gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoan, nik uste trenbide saria oso zaharkituta dagoela. Industri garaikoan, minetatik eta ekartzen zuten burdina edo ikatza, eta oraindik erabiltzen ditu hori bide bakarreko bideak, ezta? Eta Gasteizekin adibidez, Bilbok ez dauka loturarik, ez kapital ekonomikoak, ez du ez Iruñerekin, kapital kulturalekin eta historikoarekin loturarik, ez Euskal Autonomia Erkidegoarekin lotura zuzenik, ezta? Orduan, bere kapital administratiboarekin, ezta? Orduan, nik uste, naiz eta esan bezala, gainkostuak ezin diren justifikatu, naiz eta eredu hori birplanteatu daiteken, bidea badela trenaren erabilpen hori. Eta HT-aren azpiegitura bidea izan daitekela baita ere, existitzen zena azpiegitura batik. Eta horregatik ados nago guzti zure iparraldeko analizio horrekin. Hendaiatik Parisera jada 4 ordu terditan egin daitekelako bidei berdina. Baina Bilbotik Madrilera oindik ez da lehiakorra eta oindik ez dagoelako aukera horri. Orduan, nik uste bi testu inguru ezberdinak direla, Euskal Hirigun Elkargoak harturiko erabakian nik babesten dut, esate baterako, baina HT-aren inguruan egiten diren hausnarketak askotan ez ditut konpartitzen horregatik berek. Nik uste garraioen inguruan nolabaiteko eraldaketa bat eman barko litzategelako kotxea alde batera utziz, nahiz eta kotxe elektrikoak existitu hemendik gutxira era gehiengoan, eta trenera agian eraldatu barko gineateke lauz, esango nuke. Ni ados nago zurekin trenaren apostu horrekin. Zer gertatzen da, Frantzian HT-a 80. hamarkada hasieran martxan jarri zen, François Mitterrandek inauguratu zuen, naiz eta aldez aurretik Giscard d'Estaingek bultzatu zuen proiektua izan zen. Eta horren zer gertatzen da, SNCF da Espainiako Renferen ekibalentea, apostu egin zuen TGV-arena, alegia HT-arena. Inbertsio guztiak hortan konzentratu ziren eta sakrifikatu ziren linea txikiak. Jendeak erabiltzen zituenak, merkeak zirenak, mengo zerganiaseko trenbide horiek. Eta orduan, beldur naiz ea akats berdinean ez geren eroriko. Alegia, baldin bada HT-a gehi zerganiaseko trenak bai. Baina baldin bada batez ere inbertsioa konzentratzea HT-en eta hurbileko trenbideak sakrifikatzea edo ez eraikitzea, alegia esan duzun bezala, logika bat dauka Bilbo eta Gasteizen arteko linea zuzenik ez egoteak, argi dago ezetz.
Baina iduritzen zait arriskua izan daitekeela, eta hor badago Frantziaren prezedente hori, azken finean inbertsio publiko guztia konzentratzea HT-ren inguruan, zeinek publiko oso determinatu batek hartuko duen, eta hurbileko trenbide sare hori sakrifikatzea. Edo sare berriak ez eraikitzea, edo mantenua ez behar bezala egitea, eta orduan progresiboki gerta daitekena da linea txikiak istea ez direlako rentableak. Edo ez direlako nahiko mantenduak behar den bezala. Orduan, arrisku horrekin kontua handia izan behar da. Eta lehen aipatut mantenuaren kontua, zeren zer gertatzen da, Euskal Igerrikoa martxan jarriko delarik, mantenu gastuak oso importanteak izango dira. Eta orduan hor, tentazioa izan daiteke, aurreztea beste lineekin. Eta orduan hor kaltetuak nok izango dira herritarrak batez ere. Eta horrek ez du berez eragingo trena gehiago erabiliko dela, zeren erronka inguru giroaren ikuspuntutik ere da ez bakarrik pertsonek, baita merkantziak ere alden neurrian eta gerozta gehiago trenaren bitartez garraiatuak izan daitezen. Eta tendentzia justo kontrako izaten ari da. Orduan, iruditzen zait, parametro horiek ere debatean sartu behar direla eta debate integral eduki behar dela, ez HT-aren ingurukoa bakarrik. Guzti zauz, nik uste, gure hartuko erdibidikoa izango litzatekela hori, HT-aren aldeko apustu hori egitea, beti ere mantenduko balitz, bai merkantzien eta bai aldirieko tren horien bai azpiegituretan, zein baldintzetan, zein hauen egoeran inbertzioa mantenduz. Nik uste hala izan barko litzatekela, ez dakit gobernuen hori besterako eztabaida izango litzatek ez da, edo analizia gobernuen apostua hori izan bada, nik uste bai trena etorkizuna liatekela eta bi motatako trenak beharko gintuzkela, bai nisopelatiko etortzeko metroa edo bestelako, ez dakit, enkarterritiko etortzeko trena, eta bai ni amendik Baionara zubizitan joteko edo iparraldea joteko, ez da, biak izan beharko gintuzkela herrialdeko esionatu bat izateko. Gero baita ere aipatu duzu hori Europarako konexio hori, nik uste, ez naiz gaian aditua, baina nik uste behin zabalera internazionala, nasiarteko zabalera hori ezarrita dagoenean, Hendaian naiz eta abiadura moteldu posible litekeela konektatzea trenak Frantziarekiko. Nik uste ekonomikoki, Europar Batasunak dauzkan estrategiak kontutan hartu eta bereziki zenolako pasuk aipatutako, ez da, merkantzia trenen igoera nabari hori, ez dut eguneko 10-koa izan beharko lukeela, 2030 urterako, funtsezkoa dugu gu, korredore Atlantikoko funtsezko atal bezala hori burutzeko. Eta bai aldaketa klimatikoaren eztabaida inguru horretan, nik uste aipatu bezala lehen trenak izan beharko lukela, era orotako trenak, logikoa denez, izan beharko lukela garrantzi handiagoa. Nik uste Macronek aipatzen zuen, ez da, joan den belaunaldian gilegi saldu genuela kotxea izatearen, ez dakit, prestigio sozial hori, eta hori eraldatu beharko genuke, eta arrotasunez hartu beharko genuke la metroa, trena eta abarrekoak, eta logikoki horrek politikoki konpromesu bat dakar, ez bakarrik gutxi batzuentzako zuk aipatu bezala trenak eraikiz, baizik eta eskaera publiko desenteak ahalbidetuz, oin posible da, Renferen liberalizazioaren eta Europa osoan eman den liberalizazioaren ondorioz, posible liteke Eusko trenek, Euskal Herriaren baitan tren publikoak aurrera ematea, ez dakit 6 eurogatik esan zuen Tapia andereak, hori egia balitz, nik uste berri bikaina izango litzatekela, orduan nik uste bai gure erdibidekoak konponbide ona ekarriko lukela gure herriarentzako. Adibidez, hartzen baduzu iparraldearen kasua, bai, gaur egun HT-a gelditzen da Baionan, Miarritzen, Donean Loitzunen eta Hendaian. Hor, aurreikuspen berrien arabera, linea berri hori egingo balitz, soilik Baionan geratuko litzateke. Alegia, ze gertatzen da gainontzeko hiriekin eta herriekin. Alegia, izango litzateke tren bat pasatzen dena, baina bertako herriei onurarik ekartzen ez diena. Eta Ipar Euskal Herrian dagoen arazoa ez da HT, dagoen arazoa da transporte publikoarena. Autobusak adibidez, Hego Euskal Herrian askoz ere saretuagoak daude, frekuentzia handiagoa da, merkeagoa da. Ipar Euskal Herrian, herri txiki batean bizi bazera, kotxea ezinbestekoa da. Baina ez da nahi duzulako, baizik eta alternatiborik ez dagolako transporte publikoaren ikuspuntutik. Beraz, iruditzen zait, lurralde bakoitzak badauzkala bere problematika propioak eta horiek aintzat hartu behar direla eta ez dela ikuspegi dogmatikoa eduki behar, baizik eta oso pragmatikoa kontu hauetan.
Bueno, naino gaurko solazaldia, mila esker zuei gaur beste behin gurekin egoteagatik. Torrengora arte. Eskerrik asko. Eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila esker beste behin gurekin egoteagatik, Gabon.